Kaixo, ongi etorria, lehenengo 5 problemak egingo ditugu. Lehenengoak honela dio. Dianak 10 baino txikiagoa zen zenbaki oso positibo bat pentsatu zuen. Hori izango litzateke 10 baino txikiagoa. Gero, 5ekin biderkatu zuen, ondoren 5 baino txikiagoa zen beste zenbaki oso positibo bat batu zuen, eta emaitza bikoiztu zuen, azken balio gisa 56 lortuz. Zein da Dianak pentsatutako bi zenbakien batura? Hau algebrarekin egin daiteke nahiko errez, ezta? Orduan esan dugu A dela 10 baino txikiagoa da, hori da lehenengo pentsatu duen zenbakia, eta gero dago beste bat, 5 baino txikiagoa, beste zenbaki bat. Osoa da, Orduan jarriko dugu B dela 5 baino txikiagoa. Orduan hasiko gara hemen esaten duena idazten. Lehenengo pentsatzen du zenbaki bat. Gero, 5ekin biderkatu zuen, orduan jarriko dut aurrean 5. 5A. Ondoren, 5 baino txikiagoa zen beste zenbaki oso positibo bat batu zuen. Orduan, batutzen du bestearekin B. Eta emaitza bikoiztu zuen, orduan hau, egin du biderbi guztia. Azken balio gisa 56 lortuz. Orduan, hori eginda, lortu dugu 56. Galdera da, zein da Dianak pentsatutako bi zenbakien batura? Hori, galdetzen digutena da, zen bada A gehi B? Hori da, guri galdetzen digutena. Orduan, egingo genuke era hortara. Hau, simpleago jartzeko, egingo duguna da, ezkerreko atalean eta eskubiko atalean zati bi egin. Orduan, zati bi, hemen gehituko etzeguke 5A gehi B dela 23. Argi dago, hau dela 5en multiploa. Orduan, nik B kentzen badut, hemen ate behar du, edo 20, edo 15, edo 10, edo 5, ezta? Orduan, aukera bat da B3 izatea. B3 baldin bada, orduan izango izateke 5A gehi 3 berdin 23. Orduan, hau izango izateke 20, A izango izateke 4. Hori da, aukera bat. Goazen beste aukera bat. Dugu 5A gehi B, eta izateko 5en multiploa, Bek izan beharko luke 8 adibidez. Zenik B, baldin bada 8, izango izateke horrela 5A gehi 8 berdin 23, ken 8, 5A berdin 15, A berdin 3. Baina, kasu honetan, ezin da bete, zesan digu B dela 5 baino txikiagoa, horren honek ez du balio. Eta horrengo izango izateke, kentzea 13 edo kentzea beste bat. Horren, aukera bat bakarra dago, hau, 4 eta 3, horren 4 gehi 3, da 7. Emaitza izango izateko orduan, B. Bigarrena, Joanek 150 txanpon ditu. Mai gainera botatzen dituenean, 140 aurpegi erakusten dute, eta 160 gurutzea. Zenbat txamponi eman behar diegu buelta, gurutzeen eta aurpegien kopuru bera izateko? Zenbaki osoak dira. Problema hau modu askotan egin daiteke, nik bat hartuko dut, behar bada erresenetako bat. Eta honela dio, nik baldin badut, 100 izango litzateke. Hemen jartzen du bezala, aurpegiak. Ezta? 140 eta gurutzeak 160. Horrek esan nahi dut. Nik bain behitut 100 txampon, ditutela 40 aurpegiak eta 60 gurutzeak. 150 arte, falta zaizkit beste 50. Horran, jartzen behitut beste 50 txampon, erdia da, horren hau da erdia, hau da erdia, horrek esan nahi du, ni bain behitut 150 txampon, izango ditu dela 60 aurpegi eta 80 gurutze. Eta jakiteko erdian, modu desberdinak daude. Bada, biak batu eta egin zati bi, edo biak kendu eta egin zati bi. Egiten baitut diferentzia, 30, ezta? Hau da, egiten badut 80 ken 30, horrek esan nahi du diferentzia 30-ekoa dela. Orduan, 75
izango litzateke erdian dagoena, kenduko genituzke hemendik 15, hemen izateko 15. Hori nola lortzen da? 15eri buelta eman da. Nik ematen baiotoni 15eri buelta, automatikoki bihurtzen dira aurpegiak. 15 gurutze izango lirateke aurpegiak. Horran, 15ekin nahikoa da. Ez ditugu 30 buelta eman behar. Ematen badio 30 izango litzateke iraulita. 80 aurpegi, 60 gurutze. 15 bakarri da. Orduan, izango litzateke horrela. B. Esan dizut, hemen hau egiteko modu desberdinak daude. Hau da, behar bada, azkarrenetako bat. Eta denbora behar izaten da, gero problema zailagoak egoten direlako. Hirugarren problema. Juliak dorre bat marraztu zuen, irudiak erakusten duen bezala. Dorreak 3 pieza ditu. Karratu bat, beraz, 4 aldeak berdinak, lauki zuzen bat, eta triangelu aldekide bat, oran 3 aldeak dituzte luzera berdinak. 3 piezek perimetro bera dute. Karratuaren alde bakoitzak 9 cm neurtzen baditu, hemen azaltzen da, zein da lauki zuzenaren galdera ikurraz markatutako aldearen luzera, zenbat da hori? Orduan hasiko gera, perimetroak kalkulatzen, ezta? Ea, honen perimetroa zein da? Laukia baldin bada, lauak berdinak, egin beharko nuke 9 bider lau. Beraz, 36 zentimetrokoa dira denak. Orain, noa joan gaitezke? Triangeluaren. Triangeluak zer ditu? 3 alde berdin. Zenbat neurtu barute 3ak? 36. Ogin beharko nuke, 36 3ekin zatitu, eta izango zateke 12 zentimetro. Horrek esan nahi du, alde honek 12 neurtzen ditula. Hora jarko nuke. 12 eta 12. Gure galdez egute hau, ezta? Egingo genukena izango da. 12 gehi 12 ditugu 24, gehi beste 2 aldeak berdin zenbat? Perimetro osoa 36. Kentzen badugu 24 eta hemendik ere 24, geldiz dizegu erantara, ezta? 12. Eta zati 2 eta zati 2, 6 zentimetro noski. Orduan, erantzun zuzena izango izateke C, 6 zentimetro. Laugarrena, bada dado ez konbentzional bat bere aurpegietan 1, 2, 3, 4, 5, 6 zenbakiak dituena. Baina aurkako aurpegien baturak 3 zenbaki lehen desberdinak dira. Horrek esan nahi du. Baten aurkakoa dela beste zenbaki bat eta baturak eman beharrula zenbaki lehen bat. Aukera hauetako zein da gezurrezkoa? Hasiko gera orduan jartzen, ezta? 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Eta lehenen zerrenda jarriko dut hemen. Diala, 2, 3, 5, 7, 11, 13. Orduan, lortu ezakegu 2? Ez, ezta? Horra dut kanpora. 3, bai, 3 da, 1 gehi 2, 3. Urrengoa izango zatek adibidez, 3 gehi 4, 7, eta 5 gehi 6, 11. Hau da, aukera bat. Ikusi barko litzateke beste aukerarik badagoen. 1 5ekin egin, izango litzateke hau. 2 adibidez 7ekin, eta 3 9ekin ez. Orduan, hau izango litzateke ikusi dugun aukera, ezta? Hau egokiena. 1 da 2ekin, 3 izateko, bestea da 3 4ekin, 7 izateko, eta 5 6ekin, 11 izateko. Orain, erantzun dezakegu behar bada. A. Zenbaki lehenetako bat 5 izan daiteke? Ezin da. B. Zenbaki lehenen arteko txikienak 3 izan behar du? Bai. C. Zenbaki lehenen arteko handienak 11 izan behar du? Bai. D. 2 zenbaki lehen hauetako baturak 10 izan behar du? Bai, 10. Eta E. 2 zenbaki lehen hauetako baturak 18 izan behar du? Bai, 7 gehi 11, 18. Orduan, okerra da A. Ez da horlako 5. Bideo honetako azkeneko problema, 5.
Lau animalia, astunenetik arinenena, pinguino bat, txakur bat, katu bat eta igel bat dira. Horan, hola dihoazte, ezta? Astunenetik arinenera. Bakoitzaren pisuaren kilo kopurua zenbaki oso bat da, beraz, komarik gabe, eta pisu desberdinak dituzte, orduan ez dute bik pisu berdinik. Lauren batera 18 kilo pisatzen dute, hemen ikusten da. Txakurrak 7 kilo pisatzen baditu, zenbat pisatzen du katuak? Orduan, txakurrak 7 kilo pisatzen baditu, egiten badugu 18 ken 7, gelditzen dizkigu 11 kilo beste hiruentzat. Pinguinoak izan behar du txakurra baino gehiago. Orduan, goazen pentsatzea, pinguinoak ditula 8 kilo, bat gehiago izateko. Orduan, 11ari kentzen badio 8, gelditzen dizkit 3 kilo bakarrik. Izango izateke orduan, 2 eta 1. Izango izateke hemen 2, hemen 1, hemen 7 eta hemen 8. Galdetzen digutena da, zenbat pisatzen du katuak? 2 kilo. Erantzuna izango izateke A. Eta honekin amaitzen dugu lehenengo 5 problemak. Teorian erresenetakoak. Ondo izan eta beste bat arte. Agur!